etorri atariak eta 28 kanalak antolaturiko mainguru politiko honetara. Gaur hemen topik areto honetan bildu ditugu Tolosako alkategai guztiak, Alderdi Popularetik Pello Atxukarro, Alderdi Sozialistatik Jose Ignacio Asensio, Eusko Alderdi Jeltzaletik Olatz Peon eta Euskal Herria Bildutik Ibai Iriarte. Mila esker baitazue guztioi ere gure gonbidapena onartu zenagatik. Lehenik eta behin, esan barrizu dugu mainguru hau egiteko bertan parte hartuko duten hautagaiek mainguruaren joku arauak eta edukia aldez aurretik onartu dituztela. Mainguruak gai ezberdinak hartuko ditu, galdera bakoitza 4 hautagaiek erantzun beharko dituzte, eta esan bezala denbora jakin batean erantzun beharko dute. Gaiak eskualdeari naiz Tolosari lotutakoak izango dira. Edukiarekin hasteko hautagai bakoitzak bere burua aurkezteko tartea izango du, eta baita pasa den legealdiaren balorazio bat egiteko ere. Lehendabiziko tarte honen ordena, Tolosan egun ordezkaritza txikiena duenetik ordezkaritza handienera duenera izango da. Beraz, Pello kasiko luke tartea eta Ibai bukatu luke lehendabiziko tarte hau. Ondoren bai, eztabaidako gaitan sartutakoan, interbentzioen ordena txandakoa izango da. Zozketa erabaki da non etxeriko den hautagai bakoitza, eta ezkerretik eskuinera jarrituko dugu orden hori. Hau da, lehen blokean Ibaiek hasiko luke, bigarrenean Pellok, hirugarrenean Jose Ignaziok eta laugarrenean Olatzek. Hautagai bakoitza, esan bezala, non eseri lehiaketa bidez erabaki da grabatzen hasi aurretik. Hasteko, esan bezala, hautagai bakoitzak minutu bana izango du bere burua aurkezteko. Lauoi berriz ere eskatuko nizueke zehaztasunez eta respetuz denbora respetatzea, zortzak izango gara denboran, esan bezala, eta besterik gabe hasingo gara. Hasteko, Pello Atxukarro, Alderdi Popularreko alkategaia. Bueno, eskerrik asko, Atxukarro atxan partetik naiz eta aman partetik Agirre Zabala. Ni Oiartzungoa naiz, Oiartzunen jaio nintzen, 33 urte bizitu nintzenan, eta hemen 26 urte damazkit. Honea etorri bezin pronto bertakoa sentitu nintzen. Oso gustan nago Tolosan, eta denbo askoan hemen egoteko asmoz, albaldi modu behintzat. Bueno, ne bizitza politikoa gaztetandik hasi nintzen, segura asko zuek bezalaxe, elekain hasi nintzen, urte askoan eman itun egon nintzen hortan, eta angitan garailean ezker batura pasa nintzen. Bitartean eman ditut urte asko, duela 3 urte arte, sindikalgintzan, kargukin. Pello bukatzen mesedez. Eta, bueno, oan pepe nago, dakizuten bezala, eta nire bizitzak eakutsi didan moduan, edo nik ikasi dudan moduan, oneraino ekarren du. Urrena, Alderdi Sozialistatik, Jose Ignacio. Bai, atzalde eta mi esker gonbidapena gatik. Ni laburrago ingo dut eta, bueno, ni Jose Ignacio Asensio Bazterra naiz, Tolosan jaioa, Tolosan bizi naiz, 28 urte, ezkondua eta 2 seme-alabaki. Ekonomilaria naiz, eta orain enpresa pribatuan lan egiten dut, merkatu berri eta internazionalizazio arloan, eta azkeneko 4 urteotan zinegotzia izan naiz. Eta ikusten dan bezala, berriro Alderdi Sozialistako alkategaia bezala aurkezten naiz. Mila esker, Jose Ignacio, Eusko Alderdi Jeltzaletik, Olatz Peon. Bai, arratsaldeon guztiei. Olatz Peon Ormazabal naiz, Tolosarra naiz eta 45 urte ditut. EAJ Eusko Alderdi Jeltzaleko kidea naiz aspalditxotik, badut udal kudeaketan eskarmentua aurreko legealdian gobernuan eta amaitzear dagoen legealdi hontan oposizioan, sinisten dut herriaren etorkizunaren ardura herritar guztiara dela. Horregatik Tolosarako gizon eta emakumez osatutako zerrenda egin dugu. Oso agerian dagoen zerbait aipatuko dut, 4 hautagaietatik ni naizela emakume bakarra. Gure taldean badago berrikuntza eta esperientzia, badaukagu uztartzen ditugu gaitasuna, ilusioa eta lanerako gogoa. Herriarekin konprometituta gauden herritarrak osatzen dugu taldea, eta herriarekin batera elkarlanean nahi dugu eraiki etorkizuneko Tolosa.
Mila esker Olatz, eta txandarekin bukatzeko Euskal Herria Bildutik Ibai Iriarte. Bueno, atxaldeon, nire izena Ibai Iriarte San Bizente da, ni ere Tolosarra. 32 urte ditut, ikasketa zientzia politikoetako lizentziatua naiz, parte hartze eta garapen komunitarioko masterra dauket. Alkate, gaur egun, lehenago bai Euskadiko Gazteen Kontseiluko Gipuzkoako koordinatzaile izan nintzen, eta lehenago AEK-ko irakasle, Otxarkoaga eta Santutxun. Nire aldetikan, hoxe, esan bezala Tolosarra, eta EH Bilduko ordezkari talde baten izenean nator, gustora eta ilusioz jarraipena emateko duela urte hasi genion bide honi. Mila esker. Mila esker zuri. Horren jarraitzeko, esan bezala, azken pasaden edo bukatzear dagoen legealdi honen balorazio labur bat ere eskatuko nizueke, eta tarte honetan ere orden berrina jarretuko dugu. Beraz, Peio, zuk irikitzen zutu tartea, bale? Balorazio azkar bat. Honi buruz? Azken legealdiari buruz. Azken legealdi honen... Beste puntua. Bai. Bueno, akaso nire akatsa izango da, baina nik egia esan, azkeneko 4 urte hauetan, gehien sumatu dudana Tolosan izan da, akaso izan duen oihartzunangatik, garbiketako edo hondakinen gaia, eta hondakinen gaia hartuta eta kaleko giroa ikusita, bestela, iruditzen zait hemen izan dela inposaketa bat, politika nahiko inposatutako politika bat, herritarrekin gehiegi kontatu gabe. Eta aukera oso nagaldu dugula uste dut horretarako. Mila esker, Peio. Jose Ignacio, zure txanda. Bai, balorazioa egiteko garaian, gure aldetik negatiboa da. Eta esan dezakegu 4 urte galduak izan direla Tolosarentzat. Peilok esan duen bezala, eta Bilduk aurrera eraman duen proiektu propio bakarra, zaborren pilketa sistema izan da. Beste proiektu guztiak hau da. Leberri martxan jartzea, Euskal Herriko plazako gazteentzako etxebizitzak, amaratzeko obrak, larramendiko soterramendua, eta bar, aurreko legaldetik zetozten proiektuak ziren. Gehienak aurreko Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuaren laguntzarekin bultzatuta eta martxan jarrita. Hau da, Patxi Lopezen gobernuak eta Zapatorek gobernuaren laguntzarekin. Bestalde, gobernuaren estiloari dagokionez, alkate dekretuak gehiegi erabili direla uste dugu, eta pleno askotan gairi gabeko plenoak izan dira. Hor ikusi da gardentasun falta ugari. Eta azkenik, inbertsioi dagokionez, ez dugu ikusten etorkizunerako inungo proiektu estrategikorik. Mila esker, Olatz, zure txanda. Bai, guretzat ere balorazioa, legealdiaren balorazioa ez da positiboa, pixkat komentatu danaren hildo berdinetik, inertziaz jokatu delako, ez? Legealdi honetan, aurreko legealdian landutako hainbat proiektu amaitu dira, hori ohikoa izaten da, ez da legealdi baten lantzen diren proiektuak urrengo legealdian amaitzea, baina era berean dinamika horretan proiektu berriak mahai gaineratu behar dira, eta egia da legealdi honetan ekimen berririk ez dela egon eta proiektu bakarra izan dela hondakinak biltzeko sistema berria eta honen kudeak eta bereziki eskasa izan da, ezta? Guk pentsatzen dugu garai bateko ekintzalitasun hori berreskuratu egin beharko litzatekeela, lehentasunak lehen etxi behar direla, baina inoiz ez etorkizunari begiak kendu gabe ez, gardentasunez eta hurbiltasunez. Tolosaren garai bateko indarra eta garrantzia berreskuratu behar degula pentsatzen dugu, Tolosak merezi duen lekua emateko. Mila esker, Olatz, eta azkenekoz, Ibai Iriarte ezunean. Bai, gure aldetik amintza saiatu gana eta neurri batean, gehiago gutxiago asmatuko genukena, gure ustez asmatu deguna da, hasieratik pertsonak jarri ditugu erdigunean. Pertsonak esaten duten Tolosarrontzako egiten saiatu geha herria, Tolosa, herritarren beharrak asetzen saiatu geha hasieratik, bai genero politiketan, bai gizarte zerbitutan inungo murrizketak ez sustatzen, edo egiten, mantenu planak auzotarrekin egiten, izgartasun planak baita herritarrekin egiten, eta hoi da beste gako bat, ez? Herritarrekin batera kudeatzen saiatu geha, 150 forotik gora, 4.500 pertsonatik gorak parte hartzea, 4 urtetan,
Ekonomikoki kudeaketa zorrotza egin dugu, Parkelos egin 8,5 milioiko zorrari aurre egiten egon gara eta onduzko 6 pagatu ditugu, udal zorra 26 milioitik 13 jetxi dugu. Urteko likidazioak positiboak izan dira, hau da, dugunakin kudeatu dugu, oso importante guretzako, eta garapen ekonomikoan plan berritzaileak ere sustatu ditugu. Bai kale nagusia, bai berritze enpresa eta horrelakoak. Orduan, udala saneatu dugu, herritarrekin batea egin dugu lan, eta iruditzen zaigu zentzu horretan balorazio positiboa egiten dugula.